Egunon deizuela jainkoak, senideok. Igande honetan, San Miguel Goiaingerua dugu ere, bideko lagun. Aurreko igandeetan, gure historian murgiltzen ginen. Gaurkoan, goaz gure eta norberaren mundua jaunaren esku uztera. Aingeruen lana, mezularien lana da. Jainkoak bidaltzen dituela gizadiaren mesedeetan. Jainkoak jarraitzen du bere herria zaintzen, argitzen, sendatzen. Mundu honetan, gauden bitartean, arriskuan gabiltza. Inork ia ezer ziur dugula. Bizi denak zordik esaten da. Eta guk bizia jaso dugu jainkoagandik eta berarengana itzultzea da gure helburu eta helmuga. Evangelioan azaltzen zaigu, giza izaera eta egoera itsasoaren irudiaren bitartez. Galileako lakua etzen Kantauri itsasoaren pareko, baina Israeldarrentzat beti zen beldurgarri txalupatxo batean sartzea arrantzurako edo beste aldera igarotzeko. Zentzu horretan, guk ere bizitzan ez dugu oinpeko zorua sendo. Eta edozein lurrikarak aldatzen du beste une batean sendo zirudien bidea. Nolabait, itsasontzi bat dugu Kristau elkartea, eta Pedro eta beste apostoluek Jesusengandik jasotzen duten lanbidea da giza arrantzale izatea. Itsasoak alde batetik arriskua eta mehatxua du guretzat. Eta era berean itsasoa aukera eta bizimodua dugu. Gaitza eta heriotza irudikatzen du Biblian itsasoak eta Satan da gaitzaren eragilea, denon etsaia, gezurraren aita, gizon emakumeak ondoratzen etengabe saiatzen dena. Hargatik bizitzako bidaian maiz suertatzen da tentaldia, arriskua, etxipena edo nekea. Eta hor Kristau herriak jaso du betidanik goiko laguntza. Itun berrian, Gabriel da mezulari nagusia eta Maria bisitatzen du bere Nazareteko etxean. Josek ere jasotzen ditu gauez, aingeruen mezu zehatzak eta behin eta berriz esaneko izanik bat batean betetzen ditu. San Miguelek ere badu jainkoaren agindu zehatza. Kristau herriaren fedea zaintzekoa. Berak hasieratik jainkoarekiko fideltasuna gorde zuen. Bere izenak bere izaera jasotzeraino. Mikael, nor jangoikoa bezala. Nor jangoikoa ainakoa. Apokalipsi liburuan bera du, Elizak babesle eta eredu. Gaiztuaren aurka altxatzen delako, eta borrokan garaile ateratzen. Ez giza edo aingeruzko armaz baliaturik, baizik eta jainkozko arma eraginkorraz jantzia delako. San Miguelek gurutzea du seinalatzen eta altxatzen arro eta pozik. Jesusek, Judako lehoiak eta eraberean jangoikoaren bildotsak garaitu dituelako gezurtiaren tentaldi guztiak. Zeruko armak maitasuna, zerbitzua eta norberak bere bizia sakrifizio bilakatzea dira. Hau da, ez bizia obsesiboki gordetzea norberarentzako, baizik eta une bakoitzean bestearen aldeko hautua egitea. Jesusek dio altxatua izan nahi duenak beheratua izango dela, eta bizia berarengatik galtzen duenak ordea irabaziko duela. Gurutzea beraz, ez dugu lotsagarritzat hartzen, erromatarren garaian gertatzen zen antzera, ez. Gurutzea tormentuzko tresna izugarria izatetik, Jesusek maitasun seinale bilakatu zuen denontzako eta betirako. Inork ez du maitasun handiagorik bere bizia adiskideen alde ematen duenak baizik. Nik ez zaituzte jada morroi deituko adiskide baizik. Morroiak ez dakielako, bere nagusiaren berri. Nik dena adierazi dizuet, aitaren gandik jasoa betiko bizia izan dezazuen.
Guzti hau bizi izan du kristau herriak hasieratik. Eta hargatik, gurutzearen erlikiak izan dute bere biziko pisua kristau herriaren kontzientzian. Hartaz, guk San Miguel Goiaingerua horrela irudikatu dugu, Aralarren aspaldidanik. Gurutzea musukatzea da Jesus gurtzeko modua, eta San Miguel hartu eman horren zerbitzari da. Are gehiago, garai batean San Miguelen irudia ezen horrela deitzen, esan bezala, San Miguelen gurutzea baizik. Aintzinaldean Asturiasgo kristauek aingeruen gurutzea zuten ikurra etsaien aurkako gerretan, eta Nafarrek bere aldetik San Miguelen gurutzea zuten ezaugarri eta ikurrina. Ez da ez nolan nahikoa fededunon seinalea. Gurutzea da kristauon seinale. Guk ez dugu ordea sufrimentua maite, bertan azaltzen eta gauzatzen den maitasuna baizik. Maitasuna bai, hori da eraginkorra, eraldatzailea, senda dezakeen energia bakarra. Eta horretan Jesusek markatzen du denontzako bidea. Pena merezi duen eredu bakarra maitasuna dugu. Nor jangoikoa bezala aldarrikatzen eta galdetzen du Mikel Aingeruak. Eta guri dagokigu, inorrez jangoikoa bezala erantzutea. Bizia horixe da, erantzuna ematea, ez soilik erreakzionatzea. Bizitzako itsasoan, Jesusen txalupan goazenok hauxe dugu deia. Giza arrantzale izatea. Eta itsasoan amilduak dauden senideak lur sendora, Jerusalem hiri pozgarrira eramatea. Guzti horretan tresna egoki bakarra gurutzea da. Askatasunez jorratzen da egia, ez bortxaz. Eta gurutzean gertatutakoa aldarrikatzea dugu bataiatuok misioa. Horretan dugu San Miguel zaindaria, berak zaindu gaitzala beti, bake eta on senideok.